Bueno, egunon, zemuz. Zer da ikerlaria, ba, persona bat, pasiño handia deukona, gauza barriak ikastekoa, eta gero, ez bakarri pasiño deukona, saiatu itxen dena. Hori da, gauza laburre esan da, hoxe besterik ez da. Jose Ramon Etxebarria Bilbao, Gernika Lumon jaio zen, 1948ko maiatzaren 27an. Umetatik, bere bizitzak bi ardatz nagusi izan ditu, euskara eta zientzia. Edozertaz euskaraz hitz egiteko behartzen gauza bakarra, jende gehiagok euskaraz hitz egitea zela sinetsita, euskara irakasteko gau eskolen sortzaileetako bat izan zen, 1966an Bilboko Santutxu auzoan. Bilboko ingeneritzako goieskolan ingeneritza industriala ikasi zuen 1971an, eta fizika irakasle izan da EHU. 70. hamarkadaren hasieran, UEUren sorreran paper garrantzitsua jokatu zuen, bai irakasle gisa, bai antolakuntza taldean. Besteak beste, fizika saileko arduraduna izan zen, baita UEUko talde eragileko kide ere, bereziki argitalpenetako ardurak hartuz. Gaur egun oraindik kide aktiboa da bertan. 1986an fizikan doktoretza lortu zuen euskarazko tesia aurkeztuta. Tesi hau mugarria izan zen terminologiaren eta testugintza teknikoaren arloan, eta hiztegi bat osatu zuen bertan erabilitako terminoekin. Euskara edozein arlotan baliatzeko hizkuntza izan zitekeela irmo defendatu zuen, eta ezagun egin ziren Suarez Espainiako presidenteari botatako hitzak. Euskara fisika nuklearra hitz egiteko ere erabil zitekeela adieraziz. Zientzialari egunez, euskaltzale gauez, bi alor hauek uztartzeko gai izan da Jose Ramon bere bizitzan zehar. Ingeniari, fisikan doktore, irakasle, euskaltzale, euskaltzain urgazle, idazle eta itzultzaile. Eta guztiaren gainetik, hezkuntza sistema propio eta euskaldunaren aldeko langile nekaezina. Ba egia esango duzut, nik ez dakit noiz hasi naizen ikertzen eta inoiz ez dut eduki sentsazioa ikertzen nabilenik. Ni behar bada, bueno, hemen Eibarren bizi nintzen garai hartan, eta nietzat funtsezko izen zen, hemen egin nuen nera bezaroa Eibarren, lagunak eta danak, oso adin interesgarria da. Eta orden, pasatzen dena, 17 urterekin joan nintzela Bilbora. Eta hor izan nuen gitxi gora bera xok bat, nola baita esateko, herri kolonizatu batean bizi nintzela konturatu nintzen. Hitzak esate ditu eta propos gainera kolonizatua eta oraindik ere bada. Saiatzen ari dira urtietan gu kolonizatzen eta Bilbo da adibide argi bat. Ba. Orduan ni joan nintzen ara eta segitu nuen nire giroan bizitzen, ze egon nintzen antxe 5 urtez nire osaba izeko batzuekin bizitzen. Nire etxeko giroa san era bat euskalduna, ez zen besterik antxe, baina kalera irdeten nintzen eta ez nekin nun nengoen, deserrian nengoen, hori da. Orduan, hor hasi jatan pasiño bat. Esan, ez da posible. Eta horti sortu jatan lehenengo eta behin euskararen egoerari buruzko zer hori, ez da? Eta erabaki nuen, urte horietan, Bilbon egon nintzen lehenengo urteetan, erabaki nuen, bat, euskara landu behar nuela ondo niretzat, eta gainera ikasketaken behar nituela ondo, baina ez ni nintzen humanidaden sailetatik eta lan egiten, ni zientzialaria nintzen, edo nahi nuen izan, ingenieritzatik abiatu nintzen, gustatzen zitzaidan pilo bat ingenieritza egitea, esan, aiba, eta hau euskara zergatik ez. Ordain nik banuen sortea etxean be bai, nire aitak hemen gure aitek tailertxo bat zeukan Eibarren. Eta tailer horretan, euskalduna zeuden lanean, esan tailer handia, 10 bat lagun. Eskopeta kainoiak egiten zituzten. Eta kuriosoa da, euren artean euskaraz hitz egiten zuten tailerrian.
Eta nik entzuten dituen berba batzu tailerrekoak, torlojua zala, barautza zala, ez dakiz zer da badakin hor, ideari pez neukan, baina ba neukan informatzaile ona nire aita, eta ba horrela, ba hasi nintzen saletzen teknikako gaietan euskaraz egiteko kontu hortaz. Nik aitarekin euskaraz egiten daben olako gauza guztietaz, eta galdetu egiten utzon gainera, ia berak zer itzon nik idazten duenari. Ze orduan alfabetatu egin behar izan ginen. Autodidakta izen naiz horretan. Bakarrik, nola irakurtzen, punto. Hartu anaitasunak eta publikatzen ziren gauzak irakurri eta aurrera. Eta eukin nuen gero ja unibertsitatean sartuta, ja hor hasi ziren piezak mobitzen. Lehenengo pieza. Leioan bazegoen beste taldetxu bat euskalduna sana, eta ja taldetxu bat sortu genuen, zientziatako euskal kultura taldea. Eta hor oso jente ona, Jacinto Iturbe eta Juan Matxurruka, bueno, Kepa Altonaga, horretan akorkoa dira. Gero aldi berean, enteratuta genden, Donostian bazegoela beste talde bat, EKT deitzen sana. Horre ziren Donostiokoa, bai hor ere jente oso ona zegoen. Ba, Andoni Zagarna, Mikel Salbide, zera esango izuz, Juan Mari Bandrez, nola konektatzen genduen Donostiarrak eta Bilbotarrak, Leioakoak. Autopista da hor bertan, ez da, autopistarik ez zegoen, lehenengo printzipioa. Orduan batzu Donostian eta Donostia zegoen estratosferan urrun, bideak ziren modukoak, herrietatik pasatu behar ginen joateko. Orduan erabaki nuen nein neu kotxe hartzen nuen Bilbon eta egun osora joaten nintzen Donostiara. Eta Donostian gero Donostiako taldea izen zen Eluiar taldea sortu zuena, hoiekin elkartzen nintzen ilan behin, Bilboko ideiak eta Donostiako ideiak bateratzeko. Zegu idea argi egunkan, bueno, euskara batuaren olatuan geunden, dana bateratu behar zen. Orduan antxe, eta han hasi ginen hitz zerrendak prestatzen, arlo guztietakoak. Ze, esan dizkizut ze personaje klase ziren horiek. Gero unen euskaltzaindikoak eta dire eta hola, eta, bueno, ba ondo, ondo, ba hola hasi ginen. Ne ustez orduan hasi nintzen nire proiektu, bizitzako proiektu horik handien aiten. Eta zan, nik esaten nuen, nola biziko gara euskalduno kolonizatuta, egin behar dugu hezkuntza sistema propioa eta euskaraz. Euskal Herrirako. Hori da, nire proiektu bizitzako hori zen da. Bai? Eta orduan, nik ez nuen ez ikerkuntzarik ez ez ebegin, badiotzut zientziatakoa nintzela. Sartu nintzen unibertsitatean irakasle, fizika irakaslea, zientzia fakultatean, orduan, zientzia munduko nintzen. Baina ja erabakita neukan eta lehenengo urtetik klaseak emoteko eta nire apunteak, niretzat euskara utzez prestatu nituen. Nolako euskara zen, aldanik eta honena, garai hartan geunkanarekin. Hoi da, eta orden gaur arte. Eta gaur nire ustez, galdetzen badozte, nire burua ez daukat ikertzailetzat. Egin ditut ikerketak, bai fizikan, eta batez ere azkenengo urteotan terminologiaren munduan eta hola, baina ez ditut konsideratu hola, baina proiektua segitzen du, eta proiektu horren klabea izen da, orain elkarrizketa egiten didazue, Udako Euskal Unibertsitatea. Zenik zorte izan nuen, justo sortu zen momentuan han nengoela. Donibane Luizunen egon nintzen, ni baino zarrago ziren danak, horregatik ni naiz gazteen hau eukoa, zorrerakoa, baina beste guztiak hil dira. Aristxela, Xarriton, Txillardegi, Carlos Santamaria, Goienetxe, horre danak hil dira. Zein geratzen den, Jean-Louis Davant. Besteren bat, Batxitxe Larzabal, bai uste dut izala, egongo dire beste batzuk hain ezagunak ez direnak. Eta nik eukin nuen suertea, izen zen, horiek guztiak han zeudela, hil dira, ontxe, Torre Alday, Joseba Intxausti, Jakineko guztiak, horiekin egon nintzen, baina nik gazte. Eta ja, itxasuntzi hortan, barura sartu nintzen eta gaur arte.
terminologiaren hasierak. Ba hor klabe izan zen uzei. Ontxe hilda Joseba Intxausti. Joseba Intxausti nik ezagutu nuen Bilbon, antxe, Bilbon estudiante nengoela, gure etxe aluan zeuen Iralabarriko Frantzisko Tarren komentua. Eta ongeunkan personaje bat, nire ustez, funtsesko izan zen euskera baturako eta terminologiarako eta eusa guztietarako, Elantxo Bekua, nire aitaren laguna, zen familias, Imanol Barriatua. Eta ezagutuko, baina bueno, hori da prehistoria. Vale. Hori zezan, anaitasuna aldizkaria zuzentzen zuena eta guk errespetu izugarria genion danok eta haren konsejo guztiak entzuten genituen. Vale? Bai. Orden, horren inguruan Joseba Intxausti eta Juan Mari Torrealdai zeuden anaitasunan, okurritu zitzaien batez ere Joseba Intxaustiri, ontsi hilberria danari. Egin behar zuela UCEI sortu. UCEI da Unibertsitate Zerbitzuetarako Euskal Ikastetxe. Eta horren idea izan zen, egingo dugu arloan arloko hiztegi teknikoak. Terminologia utzen. Bueno, ederto, orduen nik eukin nuen suertie, niri enkargatu zeten Josarra, zu fizika. Horretan nenbilen lan egiten, eta zer egin nuen, ba, preparatu nuen talde bat, espezialistena, eta orduz, lehen aipatu ditunan Elhuyarreko guztiak, Mikel Zalbide, fenomenoa, Andoni Zagarna, bueno, Luis Mari Bandrés, bueno, eta beste batzu, asko, dozena bat, eta engendun hartu modelo bat, hartu prestatu genituen hiru maila, bat, termino hutsa, bi, definizio hutsa, eta hiru horrena artikulu luzeak. Orden, hartu genduen fizika guztiak, guztia estudiatzen genduen unibertsitatean, eta zatikatu gendu. No, bueno, vale, noke egingo dugu termodinamika, vale, ba, Luis Mari Bandrés, vale, ederto. Noke egingo dugu, ba, tapa, zuk egin. Eta moldatu genduen estilo bat, eta prestatu genduen fizikaren hiztegia. Fizikaren hiztegia, lehenengo hiztegi tekniko izen zena, kritika izugarriak izan genituen, bai, Kritika izugarriak, ez dati, ba, ez que zuek asmatu iten dozu ez dakizero egiteko, eta nik asmatu nuen erantzuna. Esan zen, bueno, eta ze pasatzen da. Asmatzen badugu aldogulako da, Eta hori hizkuntza guztiak egiten da, be. Orduan, sorionekoa gu, asmatzeko gaitasuna badukagu. Ulertzen duzu idea? Ba horrela, seginen. Eta gero egin ziren, ez dakit hogei bat, hiztegi tekniko, dana arlo guztiak. Filosofia, pedagogia, ez esango dizut, historia, kimika, biologia, geologia, bueno, danak. Hori da UCEIren ekarpena. Eta guk zer egin gendun? Guk erabili. Erabili, ze behin euki ezkero zera esan edo ba, gu komprometitzen gara erabiltzera. Orduen hasi ginen gure klase guztiak horren arabera egiten. Ja, batasun bat dakar horrek. Eta, klaro, batzutan arraroeten zitzaien. Baina ibili ezkero, familiarizatu egiten zara, ikasten duzu ibilten eta ja erresa da. Galdetu eztazu, nola ikusten dut ikerkuntza? Ba, ikusten dut ikertzaile euskaldun asko daudela, euskera oso ondo dela biltela, fenomenoa diela, baina aldi berean ikusten dut beste txanponaren beste aurpegia. Ez dago eskubiderik. Despreziatuta daude. Duintasunik gabeko lana daukate. Bai, batzu, ona daukate, baina zer. Egiten baduzu, interes dun batentzat ikerkuntza. Eta guk beti esaten genuen, nik esaten nuen, interesik gabeko ikerkuntza dela importantena. A ber, esaten genuen interes desinteresatua dagoen. Diruagatik bada, ez da kontu. Ezke, euskara hizkuntza bada. Ikerkuntzak ez dugu zer ikusirik hizkuntzarekin, kontuz. Ikerkuntza da gauza unibertsal bat. Zientzia da gauza unibertsal bat. Eta unibertsala da hizkuntza guztietan egin daitekeena, bestela. Hore, esaten da, lingua franca da unibertsala. Eta euskara unibertsala da. Eta edozein hizkuntza da unibertsala. Ze, claro, zientzialariak, azken batez, bere ama hizkuntza daukate.
ni neuke hasi nintzenien zera unibertsitatean, nik aitarekin hitz egiten nuen, eta zetan euskeraz, ahi ba. Eta esplikatzen nuen, berari interesatzen zitzaiolako, bera oso teknikari ona zen, eta nahi zuen jakin, zer ikasten nuen nik ingenieritza eskolan, bale, bai jazta, ba nik konta hori dutzut, bai euskeraz, euskeraz nire euskerean, bale, orden, hoize da unibertsaltasuna, ez dago hizkuntza. Hizkuntza guztiak dira unibertsalak. Unibertsitatea da hau, unibertsaltasuna da guztientzako ikerkuntza interesgarria dela.